Kaixo, ongi etorrian, orain hurbilketakin hasiko gera. Hurbilketak erabiltzen dira zenbakiak zifra asko dituenean eta gogoratzeko, kentzen ditugu batzuk, behar ez ditugunak, azkenekoiek, batekoa, hamarrekoak, ehunekoak, eta orain gelditzen gera lehenengo bi hiru zifrekin. Eta era hontara eraiketak erresago egiten dira, eta errorea ez da handia izaten. Adibidez, guazen pentsatzea, zuetako lagun batek erosi duela, gurasoak erosi dutela etxe bat. Eta esaten dizute, edo erakusten dizute, prezioa hau dela. 257.520 euro. Zu joaten ziranean etxera, ez duzu esango erosi duela etxe bat 257.520 eurokoa. Biribilduko dezu, hurbilketa bat egingo dezu. Esango dezu, 255.000koa, 240.000, 250.000, horako zerbait esango dezu, borobildu duten dezu. Orduan, hurbilketa egiterakoan bi mota daude, etetea edo biribiltzea. Etetea da, zero jartzen ditugunean, behar ez ditugun zifra horietan. Eta bitartean, biribiltzerakoan saiatzen gara gertuena jartzen. Adibide batzuk ingo ditugu, eta ikusiko zuten zire diferentzi dagoen etetea eta biribilketan. Adibidez, milakoetara biribildu edo eten. Hau da, 10.000koetara, 1.000koetara, eunekoa eta 1.000koetara. Orduan, guk horrela egingo dugu. Lehenengo jarriko dugu puntua, behar den lekuan. Irunaka, bat bi iru puntu, bat bi iru puntu. Orduan, 3.000.000 dira. 3.263.000 puntua jarriko dugu. Eta esako dugu. Milakoetara biribildu. Orduan, milakoak mantenduko ditugu, eta beste dena kendu ingo dugu, hartuta fuera. Kanpora. Orduan, zifra horien ordez jarriko ditugu zeroak. Horra hor dijo, 3.263.000. Bukatu da. Hoi da, etetea. Biribiltzean, ikusi behar dugu, kendutako lehenengo zifra hori zer den, baldin bada 5, 6, 7, 8 edo 9, hori bat erantzi behar diogu. Horran, jarri beharko nuke kasu honetan lauko bat, haunditu egin behar dugu. Horran izango ditzateke biribilduta 3.263.000. Hau, gertuago dago. Zenbaki honetatik beste hori baino. Ikusten zuten desberdina dela. Bigarren honetan, 10.000koetara biribildu. Horrek esan dut, 10.000koa mantendu eta beste dena kendu. Kendu dut. Orduan, etetea oso erresa da, jartzen dut. 3.263.000 eta biribiltzerakoan galdetzen dut. Kentzen dudan lehenengoa zer da? 5, 6, 7, 8, 9, ez. Barkatuz. 5, 6, 7, 8, 9, ez. Orduan, ez dut igo behar. Gelditzen da, dagoen bezala. 3.263.000. Kaso honetan, etetea edo biribiltzea gauza bera da. 3 bat delako. 1.000koetara. Orduan, 1.000koak arte dena kenduko dugu. Hau da, 1.000koa, bateko, hamarreko, euneko, 1.000ko, 10.000ko. Kanpora dena. Orduan, gelditzen zaigu, erauntara. 3.263.000. Biribiltzerakoan, kentzen duguna zer da? 6 bat. Beraz, bat erantzi behar dugu. Horra izango izateke, 3.000.000 ezta? Oso. Urrengoa. Eunekoetara. Eunekoetara bale bada, kendu behar dugu beste guztia. Eunekoa zein da? Hau da eunekoa. Hau dena kanpora. Orduan, eteterakoak gelditzen da, 3.000.009. Biribiltzerakoan, ze esaten dugu? Esaten dugu, eratzi bat dela, horrak bat erantzi bat zaio. Hori bat erantzten bat zaio, zen bat dugu? 40. Horran da, 4.000. Argi dago, ezta? Zen dago hemendik gertuena? 3.000 edo 4.000? Argi dago 4.000 gertua dagoela, ezta? Hoi da biribiltzea. Eta azkena, 1.000koetara biribildu. 1.000koetara, hau baldin bada, beste dena kanpora. 1.000koa mantendu dugu. Erantara, jarrikoa nuke, 3.000. Eta biribiltzerakoan galdera da. Zer da, hemen zer jartzen du? Beratzi bat kendu behar dugu,
bat erantzi behar zaio. Ordan da, 4.000. Horrela, bukatuko dituzte ariketa hauek. Ondo, etorri zaizuelakoan, beste bat arte, agur.